Kaixo, Malenatza naiz, Matz da nire izena artistikoa eta abeslaria naiz. Artista referentea edo asko gustatzen zaidan abeslari bat Silvana Estrada da, Mexikoko abeslari emakume gazte bat eta asko gustatzen zaidan abeslari eta emakumea da. Bakarrik ezin da lagunekin bai, azkenean nik egin dudan prozesu guztia ez dudalako bakarrik egin eta beti izan dudalako norbait nire alboan laguntzen. Referente nik esango nuen nire amama, baina artisten inguruan hitz egiten ari garenez eta artearen inguruan, familian daukagun beste artista baten inguruan hitz egin nahiko nuke. Susana Corbella, bera nire amaren lehengusina da, guztigintzan aritzen da, eta beti jarraitu izan du bere ametsa, basela horretan aritzea, eta orain eskola bat zabaldu du Basaurin, eta asko miresten dudan pertsona bat da. Horretaz gain ere Aiaraldeko emakume artisten inguruan ari garela, aipatu nahiko nuke ere Raiza Labaren ilustrazioak asko gustatzen zaizkidala. Ez dudala ezagutzen, baina igual aurreragoko beste proiekturen batean elkarlanean aritu gaitezkela.